norabide horretan herritarroi mobilizatzen jarraitzea dagokigu. Guztioi dagokigu euskal presoen eskubideen aldeko lanean jarraitzea. Urriaren 5ean Iruñeko bi zubi esanguratsu hauek lotuko dituen gizakate herritar baterako deia egin nahi dugu. Ekimen honekin presoak etxeratzeko ezberdinen arteko zubi lanaren garrantzia azpimarratu nahi dugu. Zo Madrilen Auzitegi Nazionalean emandako makroepaiketa horren inguruan ba hori gure nolabaiteko sentimendu kontrajarriak edo adierazi nahi ditugu, ez? Alde batetik kontutan hartu behar dugu atzo epaitzen ziren 47 pertsona horiek lan aktibo bat egiten zutela eta gaur egun ere egiten dutela euskal presoen eskubideen alde arlo ezberdinetan egiten zutela lan hori eta hori naizela nolabait epaitu, ez? Garai bateko garai gogorretara nolabait eramaten gintuen epaiketa baten aurrean geunden eta alde horretatik esan behar duguna da, naiz eta akordio batean erdi etxi den, ba uste dugu hasiera batetik injustizia bat zela eta momentu honetan ere injustizia izaten jarraitzen duela, ez? Gure poztasuna ere adierazi nahi dugu, ba 47 herritar horiek gure artean jarraituko dutela, ez dituztela espetxean sartuko, hoietatik bik 5 hilabeteko nolabiteko kondena edo jasan behar badute ere, ez. Atzo bezalako egoerak ez errepikatzeko modurik oberena dela konponbidean jartzea urtetako gatazka sortu dituen zauri guzti horiek, ez? Eta horren inguruan uste dugu norabide horretan gizartearen mobilizazioa eta aktibazioa beharrezkoa direla, ez? Gaur hemen aurkeztu duguna izan du da urriaren 5ean egingo dugun gizakate bat. Gizakate horrek adierazi edo nolabait azaldu nahi duena da zein garrantzitsua den ezberdinen artean zubiak eraikitzea presoak etxeratzeko eta konponbidean urratsak emateko, ez? Horregatik deia egin diegu Nafar jendarte guztiari, deia egin diogu bi zubi hauetan, Oblatas eta Santa Engraziko zubi hauek inguratuz urriaren 5ean eguerdiko 12etan egingo dugun gizakatean parte hartzera, horretarako, ez, adierazteko herritarrok izan bar garela aktibo eta herritarrok izan bar garela nolabait zubiak eraiki behar ditugunak presoak etxeratzeko eta konponbidean urratsak eman ahal izateko.